Bon. Oso bon, pentsatzen egon aiz da, daukago eskutu kozia zer rantxan. Eta ala hobe igual, ez da? Igual hobe. Bai. Eskutuan gorbetzen dugune, plazer hori ematen diguna, geure sekretutxua izan daitekena. Ados. Orduari begira egon eta zan, bai, hasi da, miluzten nire momentua. Norbaitentzat minuta izango da plazer eskutua, eh? Norbaitentzat baino gehiago. Plazer publikoa oroar, baina... Eta sekretu eta eskutuko dut bai, eh? Izan da plazerra hori da garrantzizkoa. Besteak beste, horren adibide eurak badatoz. Gure adibideak! Gure adibideak! Wow, wow! Plazerra da irudan eta irudan, eh? Jone Beneko, Egita Josu, Itxana Tamagi. Bueno, besteak beste irudan nahi dute, Jone Beneko, sakua puztu eta puztu daukagolako. Hei. Zemuz, mutilek? Oso ondo, ondo. Gure veteranoak, zarauztarrak, zei garren zaioa, Joneneko harin esaten da. Bai, bai. Baina etorrit egin behar dori, Marko hori. Barda. Bueno, Joneneko bestak beste aurreko finala ez, zuentzat nobedadea izan zen hori. Bueno, gaur zein tentziorekin? Gaur bai. Gaur bai. Gaur dara esitzultzia. Gaur bai. Gaur bai. Eskutuko plazerri? Danak agerikoak. Bai, eh? Ez, bote prontuan ez edetorten. Getaria begiratzea. Ah, igual, eh? Geta jarrak ez entzuti hau eta. Wow, wow, kontuz, eh? Ezeke, bigarren mundu berra hasiko da, laugarrena, euskal hau zemagarrena. Jon Eneko, gu oso pozik, zuek ikustigaz, ongietorri gaur behar. Euskarrik asko. Eki eta Josu, hirugarren ez gurean, 200 euro pilatuta dagoeneko, ezkutuko ze plazerretan inbertituko genituzke. Esaterako, Eki? Uf, asko. Pentsatu. Zerrenda luzea daudan, eh? Hau ez inda, bestea. Zaila. Zaila, esaten, erabakiten. Zuen pixuan, ikasle pixuan, esan ezin denik sekreturik horrela, ze, buah. Edo txukunak zarete. Nahiko txukunak, eh? Bai, nahiko txukunak zarete. Bai, batzutan deskuidatzen gara, baina, bueno. Festarik etxean? Guain arte, ez? Kampoan badau etxean zetako. Hori ere egia da. Baina hemenik aurrera, miluzeti pasazareten ez eta esan, bueno, gure etxean, bak, ez duen, celebritia gara. Zer zer bai. Bota eramaten dugu, bintzat. Bai, ze momentuz 200 eurorekin festa bat, bueno, patata batzuk eta... Bueno, zer zer bai, eh? Ia zakuela horzen dugun, animo boikote! Itxarotu amai, etorri berri neskak zemuz? Ongi. Apurtu bete urduri bai? Bai. Baina animatu zarete, itxaro, etortzen. Zarzari, unibertsitateko lagunek, zer ikasten? Gizarte langintza. Gizarte Iruñen, bueno, gure kaso nire Iruñen. Iruñen, zauzia, bigar maian? Bai. Nor animatu da? Ba, pixka gure gauze. Bai, biak. Bizon harteko gauza bat izan da? Bueno, universitateko lagun esan dugu. Leitzatik zatoz, Itxaro? Bai. Lakuntzatik, Maji? Bai. Bai, zer egiten duzue? Zer da guztoko duzuen gauza badakitz musika zaliek zariela, trekitisa jotzen du Itxarok, Maji zeko bai entzun gauze asko? Zaletasunak, holan? Ba, nik uste gure zaletasunik haundinetako bat, bueno, biena bintzat, parrandan atatzen. Behira. Ha, behitu. Ze formal esan duen gainera. Zan duke, bai, gauza eskoren artean, baina, bai, parrandan. Ondo, Maji, lotxatuko zaitxut, apurtxu bet, esan aldot? Egin, esan aldot. Gainera, horpegira begiratu eta ikusten da, holan. Gure lankide oso maite, izan zen Anabel Arraiza, zeure ama? Igualak zari, eh? Bai, bai. Etxean begiratiko, bai. Bueno, ba, nabeli musu handi bat, eta, bueno, hemen dako la alabie errepresentazio, ez da? Hori data. Bai, ondo, lakuntzako, Neskak, ongietorri. Eskerrik asko. Wow, eta errepresentazio, ondo esango du, tragotu egin nahi zurgurietatzen agatik. Errepresentazio, zakuarena, hau da, hau, 29.300 €! Iopa! Oso gana. Zaut, eta euren, Eta errepresentazio publikoarena, lau asetak gazto lau pasu, Hori bai! Bikain. Hori bai. Zer irabazi duten, miluzera tortziarren? Zer irabazi daugia? Azterketan gehi punto bat? Bai. Bai. Edo bi. Edo bi. Edo iru. Pasagabe, diote irakasle. Puntu bet, irakasliek grabatuta beratu da. Hau pasuek, eskerrik asko. Ja, animo. Ba, puntu bat gehiago, miluzera tortziarren. Bai, bai, bai. Ondo! Beste lau behar dituzu erain eta listo. Gain dituta, horrekin. Joneneko puntuak geupe behar ditugu eta puntuak banatuko ditugu. Guk banatu zuek jaso, arrastoz-arrasto gure lehenengo proba eta lehenengo taulako lehenengo arrastoak dio. Asiakoa da jatorriz. Tigrea. Tigrea. Eki jasu? Arroza. Itxaro, Maji. Paleioak. Onak. Denak. Aurpegia aldaraziko dizu. Makillajea. Niri bai. Eki Josu. Komedia. Komedia. Itxaro Maji. Maskara. Usain txarraren etxai handienetakoa da. Zer? Txentxoa. Usain?
Intxentsua. Intxentsua. Beki, Josu. Perfumea. Perfumea. Itxaro, Maji. Paso, bestela. Paso, paso, bai. Behar da dituzu, Izarok, soberan dauzka. Sopista hona hau. Imoiak. Osondo! Zorari. Hirurogeita hamar puntu, zarautzera. Bai. Hori da ordu noz gaiuko limoien funtzioa. Bai, bueno, eta intsektuak usiatzeko ere balio du, eta limoia. Nik ezin limoiegaz. Ez, horrela. Egi Josu, guazen, bigarren taula, zeuk erantzuten lehenak, eta lehenengo arrastoak dio, film askotan agertzen da. Etxaia. Etxaia. Itxaro, Maji. Amona. Jon Eneko. Clint Eastwood. Ai, da James Bond. Ekita, Josu, Bizkaian bere txokoa du. Olentzero. Itxaro, Maji. Gaztelu gatxe. Jon Eneko. Portugaleteko zubila. Baina, gerturetzen goez. Bai, ari gara, eh? Bitu zeona, kuadro bat eskaini zioten. Gernika. Gernika, bai. Osando. Osando. Eki Josu, lauro dei puntu zuentzat. Bueno, zela garria ikusteko Reina Sofia Madrilen dago, eta ikaragarria da. Joan eta ikusi, bai, bai. Ederra, pikasona. Guazen neskak, irugarren taula, lehenengo arrastoa, ez dugu denok. Humorea. Behar, bai, bai. Eskuak. Eki, Josu. Ilea. Zu, ez urrik esan. Zu izan zaitezke horietako bat. Lotxa. Jon Eneko. Semea labak. Eki, Josu. Dirua. Batzuk bero oso, eh? Pertsona batena, baino gehiagorena da. Familia. Etxea. Jon Eneko. Lenguzua. Eki, Josu? Zagurra. Itxaro, Maji, txanagorritxo ere, bada. Biloba. Biloba. Guau, bizkara. Amonaren etxetik. Iguro gaita gar puntu. Osondo. Jonetan, eko ere zai ziren, eh? Bai, urbiltzen dian gara, bale. Puntu gehiago nahi? Bai. Bai, ni mintzio batzuk, hartu lekua, Eki Josu, bestaldean zuek. Ia, irutik iru kontzeptuak asmatzen ditugun, eh? Denbora. Pentsatu ondo, eh? Lanak banatu. Eta hazi. Txikitu, borborka. Zertan ari da? Zanahoria. Zanahoria zuritu. Zanahoria ez. Gatza bota. Ez. Horia. Ez. Landatu. Porrua. Ez da porrua, ez. Urruti gabitza. Probeta. Zientzilaria. Urribaren kontzeptua? Zopa ean. Zapikoa. Zopa. Leka. Ilarrak. Barazkiak. Arrosa. Beste modu batera, Ion, lagundu. Ahoa, izin... Menestra. Menestra, purea. Ez. Irugarrena. Ezaria. Eiztaria. Paintball. Paintball. Bai. Bai. Ondo, ondo. Venga, zehaztu. Zintzelaria, probeta. Zintzelaria. Zehaztu. Probak egin. Ez, ez da zintzelaria. Zaiodia. Kimikoa. Zaiodia. Fizikoa. Kimikaria, zaiodia. Bai. Jan. Ai. Azuleko. Zer ordea, bai. Bai. Zerealak. Hori, Jon, aurrena igual esnea dierazi, esneari zerealak. Baina, ondo, ondo. Iritxe gara, kimikari dabe, bale, bi, berrogeina puntu. Venga, guazen. Bai, pidikoten artean, kimika ere behar izaten delako. Eki, Josu, zuek kimikari orain, hartu lekua. Itxaro, Maji, bestaldean zuek. Ia ba, zer gertatzen den hemen, denbora. Bai, itxatu, eta hasi. Boloak. Ez dira boloak? Bola. Pixua. Bola bota. Bai, baina zer da hori? Strike. Ez dira boloak, eh?
venga, bero. Zerbait? Ia, bigarrena, bigarrena. Etan, lo egitlota. Vale? Hilda. Hiltzen. Ez dago hilda, ez? Ametxetan. Ez, bero? Zer gehi zau? Ez sartu. Oxigenoak. Ez. Ametxe gaiztoa. Ez. Oxigenoa. Ez. Hirugarren kontzeptua. Gidaria. Gidarie. Taxista. Bai, taxista eta? Bezeroa. Bai, bezeroa, bai. Ia, lehenengoa. Lehenengoa. Iota, uta. Ze kirol da? Boloak. Ez tira boloak? Ah, petanka. Hori bai! Venga, azkena! Artu lekuen! Ez tira boloak. Boloak dira? Ez dira boloak. Petankara iritsi garen arte. Alere, sekretetxo bat, guk emetik Josuren ikuspegi oso neukidu. Bai. Eta Josu konta, zurrungak. Zurrungak ziren. Euskara iritsi, baina, venga, birekin berroina puntu. Zurrunga guztiak alagoa balida, jasin, arazorik ezken nuke, ezta? Imintzioka neupe egingo nuke, jolaz zurrungen kasuan. Dago kio, nari. Itxaro, bai, zuek orain, imintzio gile, joneneko beste aldean. Zuke zuitzen? Gutxi, bueno. Zuke zuitzen? Niri bai ez esaten diate horrea, eh? Bueno, ba... Bueno, oker da biltza. Denbora, pentsatu ondo, eh? Ia. Arte marziala, karate, judo, taekwondo. Bai. Preparatu, sukaldatu, kozinatu, banaria, lenteja, garbantuak, lapikoa, lasaña, sukaldatu. Labean zer? Labean, erre, goiazkoa. Ez zer da? Bandeja. Baina zer da? Bizkotxoa. Bai. Iruarna? Latigoa. Ez. Ez. Dantzaria, dantzariak. Dantzaria, erraldoiak. Erraldoiak? Burandiak. Erraldoiak eta burandiak. Bale. Baina den, buru hondien... Nola sartute, gero eta beto. Imintzio universala, hau da, ez da? Eta buru horrela eukita laguntzen du horrek ere bai. Iru, ondo, iru logeina puntu! Bueno, zurrungena zehaztatze aldera. Bai. Miluzen egiten dugu parrandaren bat edo beste. Da gero litera batzutan egiten dugu danok, lo. Eta? Zu formal. Ez du zurrungari egiten, entzun, txalo bero bat, entzun hori, eh? Ondo, horza, hankak ez datxos kabiten, baina, bale, ondo. Esan izan diate, bai, ez. Ez, bueno, horregunin ez. Horregunean ez. Joneneko, eroglifikoak. Txalo unai zuie, zeuentzat, eta puntuek. Asmatu zuie. Horretarako asmatu behar da, bai, benetan. Ba, lehenengo garen pora. Askotan, bizitatu dut? Handizia, handizia, Lady Dian, hori an, on... Handiana... Anzia... Anez! An... Ez, hori... Ordiana... Eh? Ordiana... Ordizia! Ordizia! Ah! Ordizia, senyoria! Uau! Gure Lady Di, di, erabiltzen dugu, or, di, eta zia. Ondo? Ordizia. Zia kologoa. Noiz bai, baina gutxi. Baina ondo, despretxurik ez. Merkatu oso na. Bai. Piperrak. Historiko. Da, onjuk eta. Bale, bigarrena, denpora. Etza izkit gustatzen? Hori mutila, hori gizona, hor... Eneko. Hor. Hor? Iru. Hor? Zer? Hor. Hor mutilak. Hor buruak. Hor buruak. Hor buruak. Ai. Hor... buruak. Hor buruak. Oso ondo. Azkatxofak ere bai nahi behuzu, eh? Egia da? Bueno. Nahi ez. Ez, eh? Puntua nahiago. Puntua bai. Ba, egun, zuentzat. Bueno. Hor buruan sekretua puntua, bai. Baita ere. Puntuan badago zontu eginda, ondo. Plantxan egitea ere oso ona. Bale. Ba... Eki, Josu, plantxan eroglifiko batzuk zuentzat. Zuentzako. Venga, errebarik eta esmatu, eh? Pero, pero. Lehenengoa, denpora. Medikuek zuntxitu dute. Epidemia. Bale. Oso ondo. Eki. Epi eta Blas, nor behar genuen epi? D, letra, mi, nota, eta A, letra. Epidemia. Eki eta Blas ere guztatu zait, eh? Ah, bitu. Eta zirkinik egin gabe, asmatu eta egin dit. Esan ez ezela. Ian, John, ona nauk. Enteratu adi. Oso ondo, bai epidemiak jarraitzen duen, puntu banatzeren epidemiak. Bigarrena denpora. Ez da inbesterako izan... Zirtera, zirtera... Zirtera ez. Igo era. Vale? Igo era. Irakurri.
7. Zigorra. Vale. Irakurri, egin eta zigo, igotzen dago, eta ra, jainkoa, zigorra, ez da rumestrako izan zigorra. Zigorrik ez, puntuak, 100, zuentzat ere. Itxar eta mai, ze urduritasunak, eroglifiko nabrien? Bai. Bai, asmatzeko gu eseguru be, bai. Bai, itxar, bai. Neskak, guazen denpora, lehenengoa. Medikuak ongi begiratu dit? Mamu... Mamu ez, zer egiten du? Bizu. Venga. Bu. Zer da bekue? Bu? Zer da bekue? Euskarri. Medikoa kongi behiratu dit. Bu? Burua. Bularra. Bai! Bai! Bartua. Txiripa! Lehiaketan legoten da. Bu! Egiten du mamuak eta askotan agertzen zaigu azken aldian. Bu eta barrari behori. L, izkiren gatik, ordezkatuta, larra, bularra. Bale, osundo. Batetik bat, bitik? Bi. Bi. Venga, itxarra mai, guazen, bigarrena denpora. Orain txegeratu naiz. Duda. Bai? Mu. Bai? Mudan. Bai? Noski? Du, na, narik ez. Du, da, Durangoko azoka, eta mu hori egiten beia, dan, Durangoko azokan. Du, da, mu, dan. Oso ondo? Bai, Itxaro? Bueno, baina puntua, bai. Egon puntu! Berrizo. Eta egon puntu jarraian datorkigun zazpikiari, Naiara Luarizaristik bidali digu. Mi esker, Naiara. Zuen bai. Bialdu be bai, onelakoak izan da. Partekatu horrelakoak. Asi da erosketak egiten, bai? Zalaren webgunean, eta ordainketa egitera joan, eta belarritakoak. Eta nahi harak, baina nik belarritakorik ez dut eskatuta, zer da hau. Misterioak bigarren atal bat ere badu, tiket bairen webgunean, hor ere, belarritakoak. Nik ez dut belarritakorik eskatu. Zer da belarritakoen kontua? Pendientes, alegia, ordaintzeko dauden horiek, zaran ere, belarritakoak, oraindik ordaindu gabeak, tiket bain, pendientes, ordaindu gabeak. Mesedez, buelta bat eman hori. Eta oparitan, nahi hara, zuretzat, belarritako bat. Bidali, oh, ibiltzen egin dugu ezkara guen euskeraz. Ondo, txukun. Karo, belarritakorik ez dut usten. Hori zago garazua. Egiazki, kantatu egin behar genuen orain, baina esan dut, miluzeko eskuak behar du beste zerbait, ez da? Eta? Alako, zer zango ditut, blues ikutu bat. Zagin jotzen, eh? Benetan? Bai. Aiba, eh? Guk abesten bidu ez, zeu. Venga, zeu. Alduzu nahi. Bob Dylan. Horrela dio, eh? ¡Hecho! Mi esker, erreakzio espontaneo, eta bat ere lotu gabeko horregatik. Euskal Herriak blusa behar du. Bikain! Jon Ereko, zuek badakizu jotzen? Yes. Harmonika, bai. Edo blusa. Harmonika? Harmonika ez. Bueno. Blusa bai. Gitarrakin. Ba. Orain esaldi bat. Gero-gerokoak. Lehenbiziko eskua zuetan. Argi bili. Dio enuntziatuak. Nor da, Argaziko futbol jokalaria, Ane Azkona, Nerea Izagirre, Amaiur Sarriegi edo Naikari Garzia. Nerea Izagirre. Zolo, sarra. Zondo. Ah! Aurrera, musikarekin. Zein errezatan gutena desegi, bestekegi, obenezi. Nola du izena egan taldearen abesti honek, zebertsioa, eh? Wow. Gizon maitatua, gizon zintzoa, gizon arlotea edo gizon gaiztoa. Gizon arlotea. Gizon arlotea? Bikain. Zuzera, gizonik ez ezkorrena. Ba, sekulakoa. Ba, temazo bata, eh? Bai, eganena. Hori, ba, eganena. Jon Ereko aurrera. Hauetako ze udalerri ez du zeharkatzen Debaibaiak. Elgoibar, Arrasate, Mutriku edo Urretxu. Mutriku. Errebotea? Urretxu. Urretxu! Bikain. Gatzen da? B. B. Ez
dizute askatu nahiko oraindik. Joneneko. Nola esaten da Eibarren kilikolo egotea? Tentelo, tentatuta, tengolenean edo tente tonto. Tente tonto. Tente tonto. Ez. Lekio zu? Tengolenean. Tengolenean bai. Zen. Zuerne errebotean. O. Argi ibili. Dio enuntziatuak. Harmonika antxoko estazu, gizon arlotea, bakizu. Bai, bai. Zizut. Ez, ez ditu gogo ezagit. Joneneko aurrera. Zeitz dago estalia, gariren abesti honetan. Zuiarriak daude, zuiarriak ere ilusioa. Zuiarriak daude, bideak, lerroak, ideiak, mugak. Bideak. Gari. Joneneko, asmatuko bazen dute, harmonika zuen zato pari. Oingoz. Oin, azgain. Oraingoz ez? Oingoz ez. Segi aurrera, ba? Hauetako zein hiri ez dago Austrian? Heidelberg, Graz, Viena edo Bilatx? Heidelberg. Heidelberg. Non dago, ba? Alemanian. Oh. Hori gire jakin. I. Esa era zar bat, eh? Ez, bada. Askatu nahi duzu, eh? Nik ez. Horain, nik ez? Nagoa zen? Horera, ba? Zein musika taldetako liderra da, abeslari hau? Queen, U2, Coldplay edo Joy Division? U2. U2? Bono? Bono? Kontuz, enekok ikusi du zerbait? Argi ibili, dio enuntziatuak. Igual bai. Komodinea eta harmonika jokoan. Asko balio du indarrak, gehiago buru azkarrak. Zuzena da? Hey! Ema, ordain du! Komodinea eta harmonika. Eta harmonika da, paritan. Orain, demostrazio txiki bat? Ea? Ea? Ah, aldrez dakat. Ah! Orain, orain. Osondo, egin jozuz ez errimiko zuie, txalo, eke eskuratzeko edo bai, nik ja uste komodinak banatzen baditugu, ja, txaloak bebanatuko ditugula. Venga, bigarren eskua, egin jozuz zegoena izango da, eutxi, ba omen zen ume eder bat. Horainan unotera, gozatzeko aukera, tabizitza bizitzeko. Etxepa! Etxepa! Tabizitza bizitzeko lorpena, onena, zoramena, garaipena. Zoramena. Tabizitza bizitzeko zoramena, hori bai. Egin darrak atzu. Osando. Baleneko letra agertu da, de. Hai. Venga, bigarren galdera. Gipuzkoako, lau mendiagoen artean, zein da garaiena? Izazpi, Arbelo, Gazume edo Ganboa. Gazume edo Izazpi. Izazpi. Erra batean, eskak. Ganboa. Zuzena da. Txinoki aldamenean. Jarraitu egingo dugu, eki jozu. Hauetatik zein da Eider Rodríguez idazlearen liburua. Jendea kantuan, katuak kanpoan, katu jendea, jendea katuekin. Katuak kanpoan. Errotea. Jendea kantuan. Beste errota bat? Katu jendea. Katu jendea, ipuin liburu zoragarria benetan. Osondo. N. Ez ezta? Bai, jarraitu egingo dugu askatu? Joneneko ez, bale. Eki jozu, zetxori da argazkikoa? Kolibria, usoa, zozoa edo enara? Kolibria. Osondo. Oze polita, eh? Txikitxuena. A. Entzun. Guau!
aprobetxatuko dut esateko superfan aila hiruerren maiana, eh? Ze musika taldek abesten du kiroletako sintonia hau? New Project, Rimini Project, Roma Project, No Project. Rimini Project. Wow. Osan dago. Bai, abesti antzun eta. Eta anotara goa, realak! Bai, hori atarkigu, bai. Gora. Taldekide bikainak, talde bikaina. Txentxuk genduta, hori ere. Euskai Irratiko gure lankidiek. Guazen, mutilek, eki Josu, zer? Askatu, edo jarraitu. Guazen. Nola deitzen diote Bermion maitasunari? Bizotzekue, gure zana, bizon plana, gezikada. Gure zana. Gure zantxue, ederto. Bai. Ederto. Ondo. Horita. O! Zumat gure zantxu, komo dinari? Egi Josu! Jarraitu! Ez. Guazen, beste bat. Hauetako zein herritan ikus dezakegu eskultura hau, Mundakan, Basaurin, Bergaran, Elgoibarren. Elgoibar. Osondo, zuzena da. Eskatuko dugu? Saietuko gara? Ba omen zen ume eder bat. Bai? Aurreagoaz. Aurrera. Zenbat binakako pilota txapelketa nagusi irabazi ditu Joseba Eskurdiak 3-2-0 bat. Binaka. 0. Errebatea. 2. Zondo. Segetuko gara? Itxaro? Maie? Esku askatzen? Ez. Ez. Eki Josu, entzun! Forever young, forever happy, never young, young time. Oso ondo abestuak laurak, eh? I want to be. Eki Josu! Forever young. Danok be, oso ondo. Eta? I want to be forever young. Oso ondo. Gide batez, ez dinez joa forever young izatea, beraz. Bueno, espirituz bai, kontuz. Venga. Ingo du. Bale, askatuko dugu, oso ondo. Nire maitea nola deitzen den ez du inortxok jakingo. Oso ondo. Oso ondo. Iparra irreren abestia, komo dina. Ume eder bat ikusi nuen. Ai, ia. Itxaro, Maji. Beste bi bikotek lortu dut, eta ez zarete gutxiago izango da. Ez, ez. Nafarra ez zarete, ez ez. Hombre. Ia ba, zuen eskua. Txatxo, bakarrik eta euritakoarekin. Abesti mitikoa. Nor da, irudian ageri zaigun pilotaria. Andrea Capellan, Olatz Arrizabalaga, Leire Garai edo Uxue Osez. Olatz Arrizabalaga. Olatz? Osan doneskak. Ikain. E. Aurrera, musika. Ze talderena da entzun dugun kantua. Rolling Stones, Europe, Dire Straits edo Queen. Rolling Stones. Dire Straits. Hala. Musika zaleak. Ez ondo. Musika zaleak denak, baina adin kontuak eta. Zein zan ametik txalok entzun dena? Bai ez da. Zein zan, bale. Dire Straits taleren bat. Aurrera. Belar hokeian zenbat jokalarik osatzen dute taldea. 6, 9, 8 edo 11. 8. Ez? 9. 9? Ez? 6. 11. 6. Bueno, esan gure zen. 11. 11koa? Ai! Zeta! Ez du, askatu gore nik noski. Txaro bai! Non dago, irudian agertzen den portua Mundakan, Getarian, Mutrikun edo Bermion. Getari. Polita, Getarian. Ba, zora garria.
I. Zarama taldearen txatxo. Kantu hit handiaren zatitxo bat hemen, eh? Aurora? Bai, bai. Then everybody be surly, like California, yeah. You'd see them wearing their baggies, Warachi sandals too. Segulagoa, zein urtetan argitaratu zuen Beach Boys taldeak Surfing USA diskoa. 1963-an, 72-an, 78-an edo 60-an. 78-an. 8-an? Ez? Iruan, iruan. Zubak izu? Ez. 1960. Onda. Ez? Iruetamabien. No surfing hemen, eh? Zarauzarrek ere kale, pentsa? Dizkasa bat, uniko betan entzutu zaten. Osona, osona. Helmi Ronda, Barbran. Bai, bai. Zorro safari, gua. Nola esaten da luzaiden axola gabea? Futitua, funditua, flojotua edo arrastaka? Funditua? Funditua. Axola gabea... Futitua. Joneneko? Futitua. Futitua, futitzen naiz, futitzen zarete. Oso ondo. Ka? Ernez irema. Esaldiari begira baina, oraindik ez dugu askatuko. Hitz bat falta zaiak. Hitz bat falta, itxaro mai aurrera. Zein hiritan antolatu zituzten 2000-ko udan Olimpiar Jokoak? Atlantan, Rio de Janeiro, Sydney, Los Angeles. Humore finkokuen, eh? Bai, noski. Argi geratu, eh? Bikote? Sydney. Osando. Zuen. A. A mordo bat. Txatxo. Neskak jarraitu edo? Zaldia. Guazen. Horrengo gu. Zein da argazkian ageri den idazlea, Juan Luis Zabala, Paco Aristi, Xavier Gantzalain edo Oskar Alegria? Paco Aristi. Ez? Juan Luis Zabala. Juan Luis Zabala? No, ez da azpaldatu? Erreak zuentzat, hitz bat falta genuen lehen. Beoneneko? Beti, bai, saiatuko da. Saiatu. Beti berdin jantzirik eta zigarrokina Espainetan. Txatxo, non zago txatxo. Bai! Beste komodin bat. Ba, beste komodin bat. Eta markagailuak. Jon, Eneko, Bikain, larondalarogeitamar.eta.bikomodin. Puntu berdinak, egi Josu osondo larondalarogeitamar eta komodin bat. Laren, itxaron bai, atzetik, komodin gabe. Baina zer daukana, zein da zuzenak, puntu mordoa jartzen dugu laiokoan, beraz, bueno, ba, irauli daitezke markagailuak momentu batetik bestera. Guazen, lehenengo errondan, Joneneko, zer okaziko zarete erantzunak emoten, 11 kontzeptu, sortzi zuzen, eta tenislari ezagunak nahi ditugu. Bjorn Borg, Novak Djokovic, Ana Porova, Serena Williams, Martina Navratilova, Ana Ivanovic, Rami Malek, John McEnroe, Fred Perry, Olga Aroseva, René Lacoste. Novak Djokovic. Djokovic. Munduko onenetakoa. Eki Josu. Serena Williams. Serena Williams. Munduko onenetakoa, hau ere. Itxaron bai? Martina Navratilova. Martina Navratilova. 50 urte bete arte aritu zen. Bjorn Borg. Eki Josu. John McEnroe. McEnroe. Oso ondo. Itxaro, Maggi. René Lacoste. Oso ondo. Arropa ere egitzi, oten, pentsa. John eta Neko. Zan dakoa, behaiek komodinak ineaz mateteo, osak komodinak. Iru, akats, bi, erantzun zuzen? Ba, Olga Aroseva. Aktore errusiarra. Eki, Josu, oraindik bi zuzen, geratzen dira. Bi zuzen. Bi eta bi. Fred Perry ez da.
Baina, ez? Ez, ez. Guazen? Komodina. Komodina, erabiliko dugu. Ana Ivanovic. Tenislaria agertu da. Eta aukera ikaragarria, Itxaro, Maigi, zuentzat, besteak beste erantzun zuzen bakarra daukagulako, eta asmatuta puntuak zeuentzat izango direlako. Ana Poroba. Ana Poroba. Izena asmatua da. Eki Josu, ba, zeuei dagokizue erantzutea, eta egora bardinean gaude, zuzena aukeratu, eta puntuak zeuentzat. Arropea, no? Segune. Eki Josu? Rami Malek. Zore estatuatu harra. Eta Fred Perry, 30ko hamarkada inguruko tenislaria. Bestugu, punturik banatu lehenengo errondonetan, berdin-berdin jarraituko dugu, eta guazen, bigarren errondara, Eki Josu, zebek erantzuten lehenengoak, traineruetako patroiak nahi ditugu bigarren errondonetan. Jokin Gilizagasti, Nadet Agirre, Olatz Aldalur, Joseba Amunarriz, Andrea Astudillo, Arkaitz Diaz, Irakoitz Etxebarria, Izaro Lestaio, Iratz Urkizu, Nagore Osoro, Alasne Aurreko Etxea. Eki Josu, traineruetako patroi bat. Lehenengoa. Joseba Amunarriz. Fijo, garen. Joseba Amunarriz. Kontxako bost bandera irabazi ditu, Hondarribiarekin. Itxaro Maigi. Izaro Lestaio. Tolos aldean, ikusi izan dugu. Joneneko. Nadet Agirre. Orion Bera. Eki, Josu. Nagore Osoro. Kontxako bandera bat eta bi liga ditu irabaziak. Itxaro, Maigi? Alazne Aurreko Etxea. Bai. Itxasoan bai, baina surflaria da hau. Akats bat egin dugu, errontatik kanpo Itxaro eta Maigi, Joneneko jarraitu egingo dugu. Komodina. Komodina. Erabiliko dugu, bi komodin dituzue. Komodinaren truk erantzun zuzen bat zuentzat. Ola, Zaldalur, Tolosako taketariago traineruetan aritua. Eki, Josu. Jokin Gilizagasti. Nogen taldeko bateri jolea da. Jokin. Jonetaneko? Komodin erabiliko dugu. Komodin erabiliko dugu? Andrea Astudillo, Kontxako bandera irabazi aurten, arraun lagunak taldearekin. Jonetaneko? Planto egingo dugu. Planto egingo dugu. Ba, 60 punturekin, planto. Arkaitz Diaz eta Irakoitz Etxeberria ziren ez egin erantzunak. Planto eginda, seguru zarete. Arriskatu barik, hirugarren erronda, erabaki horra izango da. Eutxi, guztiok. Itxaro Maigi, eskubaloi, jokalariak, nahi ditugu orain. Patrizia Pinedo, Naroa Zabala, Nerea Maso, Eider Saez, Julen Aginagalde, Izarne Sarasola, Ester Arrojeria, Mikel Agirre Zabala, Eli Pinedo, Eneko Furundarena, Patrizia Elorza. Eli Pinedo. Eskubaloi, jokalari profesionaloia. Jon, Eneko. Julen Aginagalde. Bi anaitako bat, hau? Aginagaldetarrak. Eskubaloi jokalari bat, Eki Josu. Izarne Sarasola. Realean, futbolean aritzen da. Itxaro Maigi. Patrizia Elorza. Londresen burrontzezko domina olimpikoa irabazia. Jon, Eneko? Mikel Agirre Zabala. Asobal Liga, hiru aldiz irabazia. Itxaro, Maigi? Nerea Maso. Hau aktorea daba. Jon, Eneko? Patrizia Pinedo. Ondo? Jarraitu egingo dugu, edo planto egin. Planto egingo dugu. Planto egingo dugu, berrogeita mar punturekin. Eider Saez zegoen leguztan boa desaria baita bera. Hori da,
Eta, uff, ze proba, bizi izan dugun. Venga, marka baluak, 6 puntu, jonek eta deko, etik eta jozu, glareun da balo, laro gaita mar, itxarok eta maik, glareun puntu. Itxarok eta maik, gaur iritsi, leitzatik, laguntzatik, eta amaitua, ibilbide laburra, zer moduzko izan da esperientzia bikote? Oso ona. Oso ona, bai. Oso jator aritu zarete, lehiakide bizkorrak izan zarete gainera, baina bak, izan biluzen zorteak ere izaten duela bere garrantzia. Gustora dena den? Bai, bai. Klasien eta zema zari, eh? Zema tegoten zari holan klasietan eta? Berez, 40 piko. Bueno. Gero jazten bai joateien klasea. Hori da beste, zuek joaten zareten, noski. Bai. Hemen zesango dugu ba, ez da, telebizta aurrean. Dinot klasekile bat zuri esateko, la minuzen eta tartzeko lehiatze. Enbiatu goituzue? Bai, bai, zango. Babikote, mila eskerre tartzea gati. Barri. Eta nahi luzeko finale erdietan berriz ere aurrez aurrei da. Jon eta Eneko, ekita Josu, ondo? Bai. No, sufritu eta bortxuet. Bai ez da. Galdera bat akoten Eneko entzat. Zein godu harmonikarekin sokatiran eta finalean? Soñan eraman edo horritxik? Ez de joko, lasai. Ondo, igual amuleto moduen edo. Igual bai. Igual amuleto moduen, bale, bale, ondo. Zortea ekarriko du, eki Josu, guk ere beharko dugu bizka bat edo. Bueno. Zer bai. Zuek prez behintzat. Bai, bai. Puntu gutxia horrekin zailkatuta erantzuten lehenak zuek. Beraz. Animo, bibikotei hartu lekua, sokatira araguaz. Denbora. Abenduko zein egunetan jokatuko da 2023ko Bizkaiko Bertso Txapelketako finala. 18. 16an, zeintzuk dira Alabes futbol taldeko bi kolore nagusiak, urdina eta? Zuria. Zuzen, herrialde katalanetako zein hiritan dago arte eta zientzien hiria? Barcelonan. Valentzian, zein lurraldetan banatzen da Alea aldizkaria? Paso. Araban, alterofiliaz gain, beste zein kiroletan aritzen da Ainitze Zumeta. Harri jasotzen. Zuzen, egun, zein forma geometriko du stop seinaleak? Oktaedroa. Oktogonoa, 10tik gora, zenbat herrialdetatik pasatzen da ekuatorea? Paso. 13, bukatu esaera zarra, gogoko tokian? Aldaparik ez. Zuzen, nork idatzi du argialdiak liburua? Paso. Miriam Lukik, zein koloretakoak dira potxokiak izeneko basoko izaki txikiak? Urdinak. Zuzen, zein da goazen eta irabazi arte telesailek izenean duten ikurra? Harridura. Harridura ikurra bai. Zenbat letra ditu Untzetabarren etxea abizenak? 18. Zuzen, zein da Maren abeslariaren jaioterria? Paso. Bilbo, zein txerriki da patatak Errioxako erara platereko osagai nagusia? Txoriza. Zuzen, nola du izena euskarazko edukiak ikusteko ETB-ren plataforma berriak? Primeran. Zuzen, Txomin Artolaren abestian nola hiltzen txuriko? Paso. Itota, zein hiritatik eman zituzen 2022an ETB-ko urte amaierako kanpainak? Donosti. Gasteizen, ardoa zerekin nahastuta sortzen da kalimotxoa? Coca-Cola. Zuzen, Bizkaiko zein eskualdetan dago Zaldibar? Paso. Durangaldean, hemen lauak badira, zein ordu izango da Lantzaroten? Hirurak. Zuzen, Gipuzkoako zein herri izan zen lehena, bigarren errepublikan udaletxean errepublikako bandera jartzen? Eibar. Zuzen, zenbat ese ditu otarra inxka hitzak? 0. 0, zuzen, zein futbol taldetako aurrelaria da, Iara Lakosta zangotzarra? Paso. Osasuna, Gipuzkoako zein herritan jaiozen Benito Lertxundi? Orio. Zuzen, zenbat irrati biltzen ditu egun arrosa irrati sareak? Behatzi. 23, zein bi kolore nagusi ditu Nemo arrainak, laranja eta? Zuria. Zuzen, zein da beste planeta guztien kontrako noranzkoan biratzen duen planeta? Merkurio. Artizarra, zein da Eslovakiako hiriburua? Ljubljana. Bratislava, nor da Indiako lehen ministroa? Grapatu gaitu, oso ondo! Oso ondo, bibikoteak! Sokatila derrak ikusten hori dintze, bibikotik enartien. Eki Josu? Guzture, guzture. Oso sokatirona, programi edertu joanda, bueno, finalik aurrez, baina burreun miluzen segun zain egon gora, hau pasu. Finalean dira, berriz ere euren alkate postua berreskura dudan hola baiz. Jon eta Eneko, ze izan ote da? Harmonikaren efektua? Bai, bai. Ez daugagu, uste gorduan harmonika hori, eh? Eta beste mordo bat erosteko aukera ere bai. Zaku hori esker. Uf, erne bikote, gaur, jokoan baititugu, 29.300 €! Eta zaku eta txalo, lauaz eta ikastu bat dira batzuek, eskerrik asko! Zerba dizela? Etorri ez da baten. Etorri. Etorri ez da baten. Jon Eneko.
Hogeita emeretzi mila euro. Bueno, ze galdera, izan dituzu inoiz? Ez da erreza, eh? Hola, eskura... Hola, eskura hogeita emeretzi mila euro izatea. Lan asko egin behar da horten. Ba, amaikakoa. Ondo erantzun, urrezko galderaren erantzun zuzenak emon, eta dirutza hori zarautzera. Bialduko dugu. Etxekuek, orea jokoan. Hogeita emeretzi mila euro ez, hori Jonetene kontzat. Horretarako etorri platora. Baina nahi, lasai, sofan gurekin jolas egin bebai. Eta bestelako sariak ere bai hor, eh? Azteko bueno, bai, hogeita emeretzi mila euro ez. Horretarako etorri ona. Ondo, azkarrenak saria, etxien, orduen, bueno, ba, arrotzeko apur bet, ez da? Lante egizien eta ni izan aiz Euskal Herriko azkarrena eta bar. Bueno, zuek, hasiko gara. Joneneko. Urduri? Ez ondo, ondo. Ondo, ondo, oso ondo. Hala hobe. Asko zobeto. Sorte hon. Mi esker. Txakurren bat, ageri den margolanak dira. Denbora. Belazkezen Meninak kuadroan badau txakurrik? Tizianoren Urbinoko Venus. Picassoren Gernikan txakurrik dau? Van Eycken Arnolfiniren erretratuan? Bruegel zaharraren eiztariak elurretanen? Clinton musuan, badau txakurrik? Ilia Repinen Bolgako atoilarietan? Rembrandten Gaueko Errondan, egongo ete da? Nik ere ez jarri behit. Goiaren txakurra, kuadroan? Espero ez dagoen. Da Vinciren azken afarian. Frida Kaloren bi Fridak. Kuadroan badau txakurrik? Egia estatu egingo dugu, egindako ariketa. Bosta gatz. Bi adatzezke oiro. Bi taskar, obi taskar. Igual, hau hau utzi, bolo gabiratu erarek endo. Afarian igual bai. Vale. Eta atu erarek endo. Venga, den, adibidez. Aia, nahi estatu. Bostakatz! Biletako bat igual. Ez, bost. Ah, ondo zen bat aldatu dugu eta bat. Bat, perfecto. Hola. Eta... Txorai, igual ez zen jenken. Beste hiru izan barko lehiago ez? Bai, beste hiru. Usuan ez egin beste bat bai izatzeko badak. Jarrikoetu goiro hauek. Baina bat moite dugu eta konkolatu. Meninak... Azkarek meniska konkolatu berdu. Bi falta goia, bia bat. Meninak itzuli... Tenekin ganean, azken afaria... Biak orte den leno. Ba, bat... Atoilerik hemen, agunea, eta guen beste egotako bat moito. Nik aldu, ez. Egia ez batzerik ez dago, aldaketak egiteko aukera bai. Ez dakit, bai. Agortu zaigu denpora. Urrezko galdera, Jonetaneko. Usaimena, begiratu, kuadroei. Amaika hauetatik, bi. Amasei garren mendekoak dira. Denbora. Meninak ez dut uste, ez? Meninak ez dut uste, izarra banik, musu erez. Nik benu zena bai, mago nioke, bai? Izarra dekau, eh? Bale. Eta azken afaria igual, ez joan zena. Bai, zena da, eta bintxina da azken afaria, zake eman. Hora, inguru hortako izango. Ojo, eh? Azken honek egin. Zemuz? Bueno, ez da gehiago. Txakurren bat ageri den margolanak dira. Frida Kaloren obra edernetako bat zalantzarik, bi Fridak, indigena eta domestikatuta, eskua eman da, txakurrik badau? Oso ondo, bi Frida eta bi bihotz ageri gira, txakurrik ez ordea? Koloniala eta indigena, hobeto esan da. Txakurra, esan dugu. Baina txakurri badau, goia, zuzena da? Ondo, txakurra edo txakur erdi ondoratua izeneko kuadroa goiaren margolan beltzetako bada, pradon dago. Azken afarian ez dau txakurrik? Da Vinciren ez alegia, afarietako margo batzuetan agertzen da txakurren bat, kaso honetan ez ordea, oso ondo. Clinton musu zoragarri hori, ez dau txakurrik? Clint, bera agertzen da, eta Emily Flock neskalaguna. Txakurrik ez.
Eiztariak elurretan. Eiztaria itxakurrak, jarri dizkiegu. Bai? Oso ondo, eiztariekin batera, txakur saldoa ageri baita elurretan. Gaueko errondan, Rembrandten kuadroa da, txakurrik agertzen alda? Erdi ezkutuan, baina bai, agertzen da txakur bat bai. Arnold Finiren erretratua, Baneik, bai? Oso ondo, txakur nano bat da, bertan agertzen dena. Belazkezen meninak, zalantzak, atzera eta horrei biligara? Ja. Infantak bai, Espainiakoak, Belazkez bero bai, txakurrik ez, zuzena da? Bai, meninak ez ezkoan jarri ditugu eta mastin bat agertzen da Urbinoko Venusi ere ez diogu jarri eta txakurtxoaren Venus deitzen zaio, bertan agertzen delako. Gernikan bai ezko esan dugu eta ez, usoa zezena zaldia bai, txakurrik ez ordea, eta bukatzeko Bolgako atoilariak bai ezkoan jarri ditugu. Eta hamaika egizu baino ez dira ageri bertan, txakurrik ez da. 175 €, Jon Eneko zeuentzat, gaurko eguneko saria, final hau egitearen, eta oraindik ez da maitu jaia hemen. Urbinoko Venus eta azken afaria, urrezko galdera, egin dugu, bi hauetatik, zeintzuk diren 16. mendekoak. Urbinoko Venus, zuzena da? Guau! 1528koa da margolana. Azken afaria. 1000 €. Jon Eneko, asmatuta? Ondo dongo litzateke? Oso ondo dongo litzateke. Kera gare. Azken afaria. Urrezko galderaren erantzun zuzena da? Ez da zuzena, Eiztariak elurretan hori zen erantzuna. 1765koa. Bikote, baina gaur ere lanak primeran eginda, 175 €, gehiago zuentzat. Ari gara pixkanaka, segi horretan. Hau, batzuek, miluzteko musika gauero gero entzuten dugu. Badakigu, asko gozatzen duzuela gurekin ezkerrik asko regatia errendeta. Segi, segi, segi.